Urtarrilaren 22 da gaurkoa, ongi etorri 228 luxuzko etxebizitza, hotel bat eta golf zelai bat eraikitzeko egitasmoa geldiarazteagatik 20 urteko espetxe zigorra eta 56.000 euroko isuna eskatzen dute 7 baztandaren kontra. Aroztegiko 7 auzipetuei elkartasuna adierazteko deia egin dute otsailaren baterako. Bizitza sostengatzeko ezinbertzekoak ditugun baliabideak eta bizimoduak defendatzeagatik zigortu eta kriminalizatu nahi gaituzte. Ontakoan, Aroztegiko kanpaldian parte hartzeagatik 7 lagun kartzela bidali eta ekonomikoki ito nahi badituzte ere, badakigu zigor honek herri oso baten bizirauteko gogoa eta burujabe izateko borondatea zigortzea duela benetako helburu. Guztira, 20 urteko kartzela eta 56.000 euro eskatu dizkiete. Eta gainera, enpresak Espainiako eta Nafarroko gobernuari 53 milioi euroko kalte ordaina eskatu nahi die. Osten errepikatuko dugu herri hau ez dagoela salgai, eta mendez mende egin dugun gisan, bortxaz guztiona dena bere ganatzera etortzen badira, aintzinan edukiko gaituztela eskubidez dagokiona defendatzen. Guzti honengatik, Euskal Herritar zein gure herria bizirik mantentzaren alde egin nahi duten aliatu guztiak deitu nahi ditugu gurekin batera otsailaren batean Iruñean. Nafarroko epaitegietatik arratsaldeko 4etan aterako den manifestazio nazionalean parte hartzera. Nafarroan jarraituz, 1994an inauguratu zen erorien monumentua eraikin frankista eraistea eskatu dute 33 elkarte memorialistak eta beste hainbat kolektibo eta sindikatuk. Alderdi politikoen eta herritarren artean gai gatazkatsua izan da azken urteetan, batzuk berreraiki nahi dutelako eta beste batzuk eraitsi. 3 alderdi politiko azaroan monumentua berreraikitzeko akordioa zuzentzea eskatu dute elkarteek frankismoaren biktimen omenez. Adi. Iruñeko erorien monumentua eraistearen aldeko elkarteek larun batean manifestazio jendetsua egin zuten eraikina eraistea exigitzeko. 33 elkarte memorialistak eta beste hainbat kolektibo eta sindikatuk deitutako manifestazioa Askatasunaren plazan hasi eta Gazteluko plazan amaitu zen, Eldrogaz, Ilargigorria, Latxu Lapotra eta Fermin Valentziak parte hartu zuten ekitaldi batekin. Talde memorialistek EH Bilduri, Gero Abairi eta PSNeri azaroan monumentua berreraikitzaren akordio politiko aldatzea eta zuzentzea exigitu diete. Iruñeko erorien monumentua 1954an inauguratua erregimen frankistak eraiki zuen. Espainiako Gerra Zibilean bere bandoan borrokatu zuten soldaduei omenaldia egiteko. Eraikinak frankismoaren biktimen eta errepresaliatuen artean haserrea eragin du urteetan zehar. Iruñeko udalak 2018an lehen aldiz partaidetza prozesu bat jarri zuen abian. Lehiaketa horretatik 7 proposamen irabazle atera ziren eta lehiaketaren 2. fasera pasa ziren. 2019an Nafarroako administrazio auzitegiaren epai batek lehiaketa hori gelditu zuen eta 2022an berriz ere balorazio fasera itzuli zen. Ez da, orain arte inoiz egin halako konkurtso bat egin den bezalako parte hartze prozesu bat izanik. Eta hori oso importantea da. 2023ko abenduaren amaieran EH Bilduk udal berri hartu zuen eta honen ondorioz talde memorialistak berriro kalera atera ziren. Monumentuaren eraispenaren eztabaida berriro mahaigaineratuz. Legeak eskatzen du. Legeak oso garbi eta garbi esaten du monumentu frankistak desagertu behar dira berehala. Ja epea pasatu zen, ja egin zuten lege de memoria demokratika eta ematen zuten epe bat, urte bat, desagertu adizteko monumentu frankista. Hilabete hauetan zehar gaia alderdi politikoen eztabaida puntu bilakatu da. Guztiek bat egin duten monumentuak dituen ikur frankistekin amaitu behar dela eta memoriarako gune bilakatu behar dela. Honen harira, azaroaren 20an EH Bilduk, PSNek eta Gero Abaik akordio politikoa sinatu zuten, talde memorialistek eskatutakoarekin bat egiten ez zuenak. Alderdi politikoek monumentuaren ikur batzuk ezabatzea eta Maravillas Lamberto Memoria Demokratikorako interpretazio zentroa sortzea erabaki zuten. Urrats honek hamarkada luzez frankismoaren biktimak mindu eta oro har frankismoaren kontrako herritarrak ere mindu dituen arazo izatetik
aukera historiko izatera pasa dela pentsatzen dugu. Akordioak polemika sortu zuen herritarren eta talde memorialisten artean, ez baitzuelako bat egiten haiek eskatutakoarekin. Gutxi balitz, erorien monumentua mantentzaren aldeko plataforma sortu zen eskuinekoen aldetik. Eraikina kultur intereseko ondare izendatu nahi zuten. Beraz, talde memorialistek euren diskurtsoan gogora ekarri dute 36ko gerran jasan zuten senideen amets bat zela frankismoaren gora zarrerako eraikin hori kentzea. Gasteizen, bigarren urtez segidan aurrekontuak aurrera atera dituzte hiriko udal gobernuak eta EH Bilduk. Hain zuzen, 7,7 milioi euroko zuzenketak dituen aurrekontua adostu dute 2025erako kaleratera 11 telebista hiritarren iritzia jasotzera. Gasteizko udal gobernuak aurrekontu akordioa sinatu du EH Bildurekin. Azken egunetan izandako negoziaketek PSE eta EAJaren udal gobernuak inoizko aurrekontu handiena sinatu dute EH Bildurekin, 476,6 eurotakoa. Babe soziala, etxe bizitza, aisialdia eta kirola dira aurrekontuak barne hartzen dituen ataletako batzuk. Gasteizko kaletara atera gara herritarren iritzia ezagutzera eta euren ustez Gasteizen non inbertitu beharko litzatekeen ikustera. Pues nik uste gazteak behar dutela espazioa. Así que uste dute gazteengan dirua inbertitu behar dela. Bai, kirol arloan edo berdin du, Bueno, eta bai, nik uste dut hobetu behar ditugula gure garraio publikoak, adibidez autobusak. Nik uste dut tranbia eta hori ondo dagoela, baina autobusak dira super zaharrak eta nik uste dut berriztu behar ditugula. Uste dut bidegorri gutxi daudela hemen Gasteizen eta garraio sektorean edo inbertitu behar dela pizka bat gehiago. Kalistenia parkeak eta horrelakoak kalean kirola egin dezakegu eta ideia politak dira horiak. Enplegu politikak, nik uste dut jende asko dagoela langabezian edo lan prekarioekin, bai, nik uste dut inbertitu behar dela dirua etxe bizitza gehiago egiteko, etxe bizitza publikoak. Gustoko litzaidak ikustea agian espazio gehiago non gazteok edo gizartea orokorrean izateko laguntza osasun mentalean, espazio soziokulturalak. Uste dut hiriko zentro adibidez hilda dagoela, igual komertzio gehiago edo denda gehiago. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan greba eguna da gaurkoa hezkuntza sektorean. Irakasleen 75% egin dute greba sindikatuen esanetan. Lizentziak eta baimenak zaintzaren ikuspegitik lan eta bizitza benetan uztartzeko neurriak ezarri langile orori. Hezkuntzan segiz, 140.000 euroko isuna jarri dio hezkuntza sailak Zarauzko ikastolari. Isunaren arrazoia aurre hezkuntzako lehen mailan baimendutakoa baino 8 ikasle gehiago matrikulatzea. Pozik gaude, lortu dugulako familia horiek gurien izatea, eta aldi berian amorru handia egin gaude, ez gatozelako bat dekretu horrekin eta ez da isun horrekin.
Hezkuntza Departamentuak Oibarko ikastetxe publikoan D-eredua ezarriko duela iragarri du. Hezkuntza eskubideen behatokiak eta 8 familiak euskarazko irakaskuntza lerro bat irekitzeko eskaera egin zuten, eta azkenik Hezkuntza Departamentuak iragarri du Oibarko Gabriel Valentin Casamayor haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publikoan D-eredua ezarriko duela. Hala ere, ez dute argitu D-ereduko haur eskolarik irekiko duten. Euskaraz, D-eredua, Nafarroa osoan, D-eredua, Euskaraz, Euskal Herrian, Euskaraz, Euskal Herrian, Euskaraz. PSOE, Euskarafoboa, PSOE, Euskarafoboa. Abiadura handiko trenari begira, HT-aren zundaketak ostegunean hasi ziren Izurdiagako kontzejuan udalaren baimenik gabe eta ondoren Arakilgo alkateak geldiarazteko agindu zuen. Bizilagunak ere protesta egin zuten gelditzeko eskatuz. Momentuz, jakinda, lan horiek bertan bera ustea lortu dutela. Testuinguru honetan atzera begirako egin dugu 11 telebistan proiektu honen hastapenak, ibilbidea eta ikuspuntu ezberdinak jaso ditugu ondorengo analizian. Arakilgo alkateak HT-aren zundaketa geldiarazteko agindu du Izurdiagan, Nafarroan. Itzuliz gero foruzaingoaren eskuhartza eskatuko duela ohartarazi du. Izan ere alkatearen baimenik gabe ari ziren zundaketa lanetan. Momentuz lan horiek bertan bera uztea lortu dute. Ez da abiadura handiko trenek topatu duen aurreneko oztopoa. 2000 hamarkadan ekin zitzaio proiektuari. Hasiera batean eraikuntza lanak 2010ean bukatza zen asmoa. Gaur egun bukaera eguna nahiko lausoa da. Hego Euskal Herriko HT-a bukatzeko epeari buruz galdetu zioten abenduan Jose Antonio Santano Espainiako Garraioko estatu idazkariari. Baina ez zuen urtarik zehaztu nahi izan, ikusita proiektuan arduraren baduten agintari guztiek bukatzeko eperen bat zehaztu eta gero asko atzeratu direla. Jakina dena da Frantziak baieztatu duela abiadura handiko trenaren lotura ez dela Irunera iritsiko gutxinez 2052 arte. Espainiarentzat lehentasunezko kontua da Euskal Herrikoa eta Ipar Euskal Herria elkartuko dituen konexioa eta horretarako lanak azkartzea, baina Frantziako gobernuak ez dio inbesterako lehentasuna ematen. Atzerapenekin batera proiektu honetan inbertitzen edota gastatzen ari diren milioi kopuruak ere gorantz doaz. Ez dago garbi oraingo zenbat diru gastatu duten. Eragile batzuen susmoa da 10.000 milioi eurotik gertu egongo dela gasto obra guztiz amaitzean. Testuinguru honetan abiadura handiko trenarekiko iritzi oso ezberdinak dituzte alderdiek. HT apostu bat da, herri bezala, apostu sendoa, izan ere gure lehiakortasunerako, gure ekonomiaren lehiakortasunerako ezinbestekoa da horrelako mugikortasun azpiegitura bat. Lotuko gaituena Europarekin eta lotuko gaituena ari berean ere Iberiako peninsularekin. Beste behar dugu, garraioan, behar dugu elektrifikatua izatea, kolektiboa, publikoa, aldeen heinean, ez? Eta abiadura handiko trena hori bermatzen du, ez? Osotzen dira emisioak, oso txikiak dira, eta nik uste dut aurrera pauso nabarmena izango dela. Abiadura azkarraren trena kriston garrantzia dauka, eta ez bakarrik pertsonerantzat eta klima aldaketarentzat, baita ere komertzialki Europakin duen lotura ikusi dugu nola Parisekin, Frantziarekin daukagun eztabaida hau. Bitarte honetan diru asko gastatu dela, diru asko xautu dela neurri horretan, eta bazeudela beste alternatiba batzuk herritarrak erdian jarriko zituenak. Azken batean abiadura handiko trena, inondik inora ez doan tren bat delako, eta ez dituelako erantzuten herritarrek egunero lanera, ikastera, aisialdira joateko behar dituzten garraio bideak. Horrelako inbertsio bat konektatzeko, bertintzait, Donostia Madrilekin ez da beharrezkoa. Hainbeste milioi botatzea horretarako. Euskal Hirigune Elkargoak ere HT proiektuaren kontrako jarrera finkatu zuen abenduan Baionan egindako biltzarrean. Oro har herritar askoren artean proiektuaren aurkako aldarria zen entzun da. Zenbait eragile kontra agertu dira eta bestelako proposamen batzuk azaleratu dituzte. Tren soziala lantzea, orain arteko trenbideak egokitzea, HT-erako berriak eraiki beharrean, dagoeneko natura ezinez lehen gora itzuli porlana botatako lekuak bidegorri gisa erabiltzea, 10 alternatiba aurkeztu dira urteotan proiektu honen ordezko.
Instituzioek baina aurrera daramate obra, beste behar batzuen gainetik eta suposatzen duen xautzearekin. Gaur-gaurkoz Euskal Herriko delakoaren eta Iruñaren arteko lotura nondik egingo den oraindik erabakitzeke dago, Gasteiztik Urbasandiaren magaletik edo Ezkiotik Aralar zulatu eta zeharkatuz. Alderdien artean barne harremanetan lurraldez lurralde desakordioak izan dira. Dena dela Santano Espainiako Garraioko estatu idazkariak esan zuen, erabakia ez dela urte honen hasieran hartuko eta gehiago luzatuko dela. Gipuzkoan ia amaitu ditu Jaurlaritzak HT gauzatzeko jarduketak, une honetan Donostiako Atotxeko geltokian ari dira lanean, Bizkaian berriz Basauri eta Abando lotuko dituen tunelaren eraikuntza proiektuan ari dira. Noizko egongo den ezin iragarri. Gutxienez hemendik 5 bat urtera arte ez da espero HT martxan izatea. Geltokien atzerapenekin batera, proiektua erabat amaituta egongo dela zehaztenen eguna une oro atzeratuz doaz. Oraingoan 2029 atzeratu dute. Gai zalatuz, 2 bete dira, Bisako Gasteizko udaleko urzerbitzuko bezeroen arretarako langileek greba hasi zutenetik, plantilla handitzeko, lanaldi osoak ezartzeko eta lan egonkortasuna bermatzeko eskatzen diote langileek udalak azpikontratatutako enpresari. Entzun. 2 hilabete bete dira Anbizako Gasteizko udaleko ur zerbitzuko bezeroen arretarako langileek greba hasi zutenetik, plantilla handitzeko, lanaldi osoak ezartzeko eta lan egonkortasuna bermatzeko eskatzen diote langileek udalak azpikontratatutako enpresari. Aurrek urteko uztailean hasi ziren langileak gauzak aldatzeko eskatzen, astebeteko greba eginez. Akordiorik ez zuten ez lortu, azaroan hilabeteko grebari ekin zioten. Azpikontratatutako enpresarekin eta Gasteizko udalarekin biltzea lortu zuten, alabaina konponbiderik ez. Beraz, greba mugagabeari ekin zioten urtarrilean. Ordutik, greban jarraitzen dute eta adierazi dutenez, grebaren jarraipena erabatekoa izaten ari da. Momentu honetan Anbizan pertsona bakarra dago lanean, Eusko Jaurlaritzak zeregin batzuetarako gutxieneko zerbitzuetan izendatutakoa. Enpresarekin ez ezik, Gasteizko udalarekin ere negoziatu nahi dute langileek, azpikontratatutako zerbitzua baita. Salatu dutenez, lanean diharduten 7 langileen baldintzak kaskarrak dira eta haien lanpostuak arriskuan daude. Lanaldi osoak eskatzen dituzte Anbizako bezeroentzako langileek, haien borondatearen aurka 6 ordutara egiten baitute lan. Ela sindikatuaren hitzetan Gasteizko udala prekarietatea ari da sustatzen, 6 orduko lanaldiak egiten dituzten langileak dituelako, eta hilean gutxi gorabera 1.100 euro kobratzen dutelako. Izan ere, udalak horrekin amaitzeko tresnak dituela adierazi du sindikatuak. Kontratu finko edo mugagaberik ez duten langileak daudela jakinarazi duelak. Azaldutakoaren arabera, azpikontratatuta egonda, Anbizak 2-3 urtean behin ateratzen du konkurtsora zerbitzu hau. Hortaz, langile hauek ez daukate subrogazio eskubiderik eta haien lanpostuak kolokan daude. Halaber, Gasteizko udalak greba eskubidea aurratu duela aldarrikatu duelak, mobilizazioen eragina txikitzeko segurtasun enpresa bat kontratatu duelako eta Anbizako beste eremuetako langile batzuk arreta zerbitzura bideratu dituelako. Horregatik guztiagatik lan ikuskaritzara jodu sindikatuak. Borrokarekin jarraitzeko prest daudela jakinarazi dute langileek, baldintzak duindu eta bi aldeentzat akordio egokia lortu arte. Era berean, hauek hobetuz gero Gasteizko herritarrei zerbitzu hobea emango zaiela aditzera eman dute. Nazioartean, 15 hilabete igaro dira Ekialde Hurbileko gatazkarik luzeenaren azken kapitulua hasi zela. Pasaden igandean jarri zen indarrean bi aldeek Katarren adostutako su-etenaren akordioa. Egoeraren analisia Xabi Ealoren eskutik. 2023ko urriaren 7. Munduaren ordena eta bereziki Ekialde Hurbila are hankaz-gora jarri zen eguna. Hamaseko miliziak ezustean Israeleko muga gainditu eta estatu zionistako lurretan sartu ziren. 1.200 pertsona hil, ia 15.000 zauritu eta 250 bahitu zituzten. Horien artean Iban Ilarramendi, euskaldun, hil zuten. Ordutik, 2025ko urtarriaren 19ra, 15 hilabetez aritu izan da Israeleko armada Gazako herria suntsitzen. Azkenerako, bi aldeek lortu dute su-etenarako akordioa eta urtebete eta gehiagoren ostean, bomba zaratabarik esnatu dira Gazako herritarrak.
Urtarrilaren 19ko goizeko 11ak pasata sartu zen indarrean Hamasek eta Israelek Katarren lortutako sueten akordioa. Aurre ikusitakoa baino 3 ordu geroago. Gaur-gaurkoz hitzartutakoa betetzen ari dira bi aldeak. Akordio testua 2024ko maiatzean Hamasek onartu zuen testu bera da, baina Israelek uko egin zion garai hartan erasoaldiari eutsiz. Akordioak 3 fase zehazten ditu. Lehenengoak 42 egun iraungo ditu eta honela dio. Bi aldeek aldi baterako etengo dituzte operazio militarrak. Israelgo indarrak ekialderantz erretiratuko dira, dentsitate handiko guneetatik urrun, eta Gazako mugan zehar birkokatuko dira. Gazako harana barne. Nazioartean askok txalotu egin dute menia hau, eta bada txalotzekoa, baina ezin dugu ahaztu oso berandu iritsi dela. Gernika Palestina herri ekimenak suetenaren balorazio positiboa egiten du eta gaineratu era berean garaia dela sakoneko arazo politikoari heldu eta krisi humanitarioari aurre egiteko. Egungo egoera konplexua aintzat harturik eta zuhurtzia guztierekin positibotzat baloratzen dugu suetena. Izan ere, Gernika Palestina deialdi herritarrak hasieratik elkarrizketari eta negoziazioari azpimarra berezia egin izan baitio. Are gehiago, egungo testuingurari erantzuteko bitarteko gisa ulertzen dugu, baina baita erroko problematikari erantzuteko baliabide gisa ere. Hau da, Palestinako estatua eraiki eta aitortu izateko eskubideari heltzeko bide bezala. Une honetan, ardura bizi duguna da Palestinako herritarrek pairatzen duten giza hondamendia. Ura, jana, botikak eta oinarrizko baliabideak zuzenean helduarazteko beharrezko direzen bideetan sakondu beharra dago. Euskal Herritik, Palestinako herritarrekiko eta herriarekiko elkartasuna sustatze eta mantentzea dagokigu. Esperantzaren aldeko mezuan sinisten dugu, eta beste behin ere bereekin gaudera adierazi eta esan nahi diegu. Suetenaren akordioan baituen trukea izan da interes gehien piztu duen puntua, Hamasek 3 baitu israeldar askatu ditu igandean eta Israelgo armadak aldiz 90 preso palestinar aske utzi ditu. Lehenengo fase honetan Hamasek 33 baitu askatu beharko ditu eta Israelek adostutako preso kopuru bat askatuko du. Hurrengo trukea urtarrilaren 25ean izango da eta 6. astean Hamasek gainerako baituak askatuko ditu. Berdina egingo du Israelek espetxeratutako palestinarrekin. Ondorengo asteetan 2. fasearen baldintzak adosteko lanean hasiko dira. Borroken etenaldi honek aukera emango du txikizioak nolabait edo konpontzeko eta batez ere gaztatarrak beren etxeetara itzuli ahal izateko. Naiz eta kontuan izan behar den askoren etxeak berrinduta daudela. Halere, laguntza humanitarioa sartu ahal izango da zerrendan eta horrek ahalbidetuko du milioika gaztatarren egoera zertxobait hobetzea. Aurrera begira, ezin dezakegu jakin zehazki zer gertatuko den, litekeena da suetenaren lehenengo fasea betetzea, baina ez dago argi 2. fasea iritsiko ote den. Izan ere, Israelgo gobernuko sektorerik kontserbadoreenak horren aurka agertu dira eta aintzat hartu behar da menia oso egoera labainkorrean dagoela. 2023ko urriaren hasieratik etengabe menderatu du Israelek Gaza, gerrazi aurretik 2,2 milioi hiritar egon dira bertan, eta Israelen erasoek etxebizitzak, ospitaleak, errefusiatu kanpamenduak, eskolak eta gainerako azpiegitura zibilak jo dituzte, eta ia 57.000 gazatar hil dituzte. Horietatik 17.000 pasatxo umeak izan dira, eta gainera 100.000tik gora zauritu utzi dituzte bertan. Hori gutxiez eta kazetarien nazioarteko federazioaren datuen arabera, 166 kazetari hil dituzte Gazan. Euskal Herrian asko izan dira palestinar herriari babesa eta elkartasuna erakusteko egin diren ekimenak.
Iritsi gara mailerara, euskarazko albiste gehiagorako badakizue sartu gure webgunean edo kuskuxatu gure sare sozialak. Aio! Academics, Erokeria Music, El Aracama, Tolosa, Bilbo, Gasteiz, Messier Le Crep, ay, po, ay, zeinak atu behar da, mudo, ze ordu da, pa que la gocen, manegurra. Festa sartuta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna da betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Honek ez dauke goiz bukatukoan itxuraik, ez dau inor geldik astindula zalurrai, azkarantzen mate zaie baboso eta txakurrai, ezkakizu nola dijoan aurrena ikasi da bestela izurrai, basaren gabe barratik nijoa talibanan gana zuzenen, selekta eta zazpikokin banan zuzenen, eskaini jate mikroa baino gaurren hau aurreko hartan bezala, aurreko hartan zuzenen. Batzuk leprenden, hemen ez dau ez da bilenik dantzan jotake, zapatilak, sandaliak eta baita botake, planeta askotako biztanlek musikan bueltan, all tribes welcome. Ordun ikusi etzartzen, aurpegi bat jenden arten, ja musikar ez detaitzen, ez dakit ez da zein jarri zeate seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Ta ja jarri naiz loko gertu atzeko esan ditelako begikin, ziguain arte jarrera lasaia zebilkin, ez dakitau nola bukatukoan, baino guain kontan ez dete zer gelditzeko aleinikin, sentiarazten hau elpurtokin, behidatzen hau ta jartzeutena betokin, harrapatuta naukaseko zepokin, naitarezin aldein, ez dakit bakin, baino kalamidade honen gaua goizalde arte beteu, ezkea ikutu baino nazka emate deu, nahi dituten Espainetan gehatzeko jartze, urrutik ijutetik oso gertu. El Aracama! Aldein deu eta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Aldein deu eta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Zortziko txiki txar bat denbou bihurtuta.